kurtso amaieran Classroomekin egin daitekeen edo egin beharrezko ekintza bat. Hau da, pentsa datorren ikasturtean ikastetxe honetan ez naizela egon behar, eta nik aurten Classroom erabili dut. Orduan, nire klase horietan egin ditudan gauza guztiak ez galtzeko, egin dezakedana da, klase edo ikasgai horiek pasatu, bere jabetza pasatu mintegiko erabiltzaileari. Pentsatu, ni teknologiako irakaslea naiz, da datorren urtean ez naiz egongo ikastetxe honetan. Beraz, pasako diot, teknologiako erabiltzaile orokorrari. Bueno, nola egiten da hori? Joango naiz klase honetara adibidez, eta jabetza aldatzeko joan behar dut honi buruz, eta hemen daukat irakasleak gonbidatzeko aukera. Lehenengo egin behar dut gonbidatu mintegiko erabiltzailea. Kasu honetan, teknologia hemen daukat. Hau da, mintegiak daukan helbide generikoa. Bale, gonbidatzen dut, eta hemen agertu zait. Baina, gonbidapena bidali zaio erabiltzaile horri, eta erabiltzaile horrek, erabiltzaile honek, teknologia mintegiak, onartu behar du gonbidapena. Iritsi zaio mezu bat, Gmailera, gonbidapenarekin, eta onartu egiten. Bueno, ondoren, itzultzen naiz. Irakasle arrunt horren ikasgelara edo klasera, eta lehenengo egingo dut freskatu, onarpen hori gerta dadin. Bale, freskatu ondoren, hemen teknologia mintegieko erabiltzaile hori dago irakasle bezala, eta 3 puntutxo hauetan, konturatzen bazarete, agertuko zaio, bihurtu eskolaren jabea. Gonbidatu, eta ja, mendik aurrera, izango dugu jabea mintegiko erabiltzaile generiko hori. Hemen etorri zaio beste mezu bat, eta honek onartzen du, eta listo. Eta horrela, datorren ikasturtean, klase hori hor egin dena ikusi ahalko dute teknologiako beste irakasleek. Helbide generiko horrek duelako jabetza. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.